Asteburu gogorra, Bueno, gogorra gaur ere, astelehen izaten. gogorra, ez da izan erresa, bat erresa. Debekatuta egon beharko litzateke beronekin lan egitea, tontakeriak egitea, bero hau ez da jasangarria. Bero ez da. Asteburuan rugby partietan egon gara, eta Berorekin ere bai. momentu batean Irlandar batek galdetu zidan. Nola pasatu duzue bero hau? Eski ez dugu jasaten normal. Zerako asteburu... Nik norbaitek galdetu zidan, en plan, normal ere daukazue guraldia, eta ez, etorri zarete justo momentu txarrenea. Que bueno, igual ez dakit nahiago dudan hau eduria, Ez nahiago dute guzkia, Baina, joder. Depende zertarako. Asteburu hona pasa dugu, Pasa dugu, elkarrekin egon gara, egon gara. Bitu, genera mala tarte bat, non ez genuen kontxiditzen, oza, nahiz eta kontxiditu denbora asko pasa ez. Bai, bueno, bai. Asteburuetan, bai, Egon gara. Elkarrekin ikusi dugu partidak, ondo pasatu dugu, rugby hona ikusi dugu, eta etorri gara gauzatxoekin... Lesionatu gara. Ni lesionatu naiz. Zer rinduzu ba? Atzo ez larun batean, Bai. arratsalde gauean, hasi ginela egiten pase batzuk, zegoenko aur bat taberna ondoan, Bai. kanpuzanon, baloi batekin botatzen gora bera bakarrik eta zan tal, pasa, tal, eta hasi ginen pase batzuk egiten, eta gero, pues, elkartu zen jende gehiago, eta behartu ginen, hasi ginen meleak egiten, mele super deskonpentsatuak, eta ni normal ez dut meleak egiten, eta sartu nintzen horra barrura, eta pues nire lepoa egin zuen. Nola egon gaitezke 5 metroko distantziarekin eta nien eskonturatzen horretziz? Pues egon zen mundu guztia jolazten, Ja. Osa, gure kuadriako. Ni egon nintzen espikin arantzen. Hori izango zen. Norekin? Ingelesekin edo frantsesekin? Hiru irlandarrekin. Bale. Ingelesak? Ingelesak lehenengo gunean, ostiralean. Zeuden ingelesak beste gunean, Bai, eta ondo, irlandarrez. Ondo. Zemaz, jende loko asko. Irlandarak esan ditut, Joane, badaukazu irlandarren arrazki hori irakusteko. Dago arrazki bat aurkitu gana gaur, dela, bastante esanguratsua, ze jende motarekin aurkitu ginen. This, since your country accidentally legalized ecstasy, crystal meth, and ketamine. Eta Irlandak, omen dauka legalizatuta. Eta horrekin, ulertzen ditu gauza asko. Están locos. Ez nengoen harrapatzen txiste, bale. Ja, legalizatuta daude. Sei más, bai. Baina horrek ez duzan nahi kontsumitzen dutenik. Ja, baina, bueno. Bai. Bueno. Eta hori. Kriston bero egiten du. Zer gehiago dako komentatzeko asteburuaz. Eta dakian ez zure sekzioa luzea dela, gaur lotu dut. Zan dut? Zan daitekela. Zan daitekela. Gaur nahi nuen nik hasi, remember batekin. Ze orain dela urte bete kalkulatzen dut. Remember Salpeper. Bai. Ramik ekarri zigula sekzio bat, gonbiatu genuenean, zela, zen merch proposatzen zigun guk egiteko. Justo egun horretan nire egin nuen mertxei buruzko. Bai, egia da. Pues bueno, egin dut pixkat kroketa kongelatuen sekzioa. Gure ataliko, beren atalikoa izan zen hori. Bai, guk egiten ez dugun atal bat. Eta ekarri ditut batzuk, gaur komentatzeko. Metele. Vale. Zuk esan zein klikatze duzun eta erakutsiko diota itorri. Ez dakit. Esker paretakoa. Venga, ba. Bueno, pues esker paretarekin egin dugunez olako lotura bat, aurten 2 kapitulo eduki ditugu pilotaren inguruan, proposatu dut, outfitak gehiago lantzeko 2 kapitulu. Bueno, bai, Amondorekin. Eta egin ditut outfita betetzeko kantzontzilloak. Gorri bat eta urdin bat. Konjuntua lotzeko. Azul y colorado. Azul y colorado, bai. Imaginatu, hor. Agatxatu. Pero aur moderno bat edo antzinako kani bat jolasten duenean eskupilotara, ez du gerriko eman behar. Claro. Ez du eramaten. Hori da. Eta punto blanco beharran esker pareta jarri diot. Punto Roma. Eta beste bat, ekarri dut, a ber, ze inklikatze duzun? Diseño sin título.
Coachelakoa, bueno, Coachelakoa. Coachelakoa da gure demoraldiko kapitulu honenetariko bati referentzia. Da, Iñigok proposatu duen diseinu bat, dela ase bip bat preskoa, eta zuk bete dezakezu nahi duzun informazioarekin sartzeko Coachelara eta guk salduko ditugu kartel hauek. Dira kolatzeko festivaletan. Iñigori gustatzen zaion bezala. Bai, orduan utzi dut hor, karratutxo bat, zu gure argazkia jartzeko, idazten duzu gero zure izena, tal, eta horrekin zoaz nahi duzun lekura. Mhm. Jarri dioko atxelaren PNG-a, baina jarri nezaken Bip ezer. pas. Aiara Claro. fest jarri genezake bai. Aiara festekoa, Adibidez. bai. Gure ez gaituzte gonbidatu. Ez gara aiara... Zara ez da saiatu ere egin. Badakit ez. Aurten ez gara joango. Asteburu honetan da, Bai, justu betz. Edo hurrengoan. imaginatu ze Ez, galdutan ez, nengoen. asteburu honetan. Honetan. Zu joango zara? Confirmamos. Gu ez da. Ez, igual saietuko gara erregatik sartzen, o... Errekatik sartzen. Mm. Ja, aurten igual da urtea kolatzeko. Mm. Baina, zaten bali badugu ez okan, Mm. beste graziarik. A ber, zein da beste diseño sin título? Zein? Ah, bai. Lekandazar. Bueno, segatik ez gara sartzen negozio berrietan. Zeratik ez. Zeratik ez dugu sortzen gure edari propioa latan. Mhm. Horten, osea, azte honetan gainera latako tragoak azko igo dira prezioz. No ez, sartu genitulako San Mamesera eta hori izan zen suerte bat, baina esan dezakegu. Eta pentsatut, lekandazarreko sagardoa sartzea latetan, eta diseinu simple batekin, bakizu, Eman latan. eman latan, dala lata. Ja, ja. Bai? Ja. Eta, bueno, diseinu simple bat, Mhm. sagardoa lata batean, Dira burbuiak, burbuiak ez da? bai. Bai. Lan asko egin dut, Mhm. diseinu hau egiteko. Ikusten ari zara, gaur etorren izela oso Eh, graphic design graphic by passion. Graphic design. Bai, Graphic Spine. jo que sé, pues guazen negozioetan sartzera, jendeak Bai, espekulatzen du bai. pisuekin, eta zeratik ez dugu espekulatuko lekandazarreko zagardarekin. Asteburu honetan egon nintzen frantses batekin, Bai. eta esan zian, bere lan utziko zuela, espekulazio inmobiliarioan sartzeko. Que se gana mucha pasta. Ah, bai, Y yo, tremendo hijo de puta. Es un mal, bai, joder, macho. Aurkitu gara tontuekin bakarrik, asteburu A ver, honetan. frantsesa. Bai, badakit, baina. Irlandar batzuekin topatu gara ere baita. Ryan, Beste, bai, Ryan. A ver. Ah, bai. Bueno, pues, demoraldi honetan ez dugu eduki kapitulu on askorik. Bueno. Kalitatearetik bai, baina, bueno, ez dut eduki hainbesteko Hori reperkusiorik. gu ez dugu hori izan behar. Hori Bai, publikoak. Nik Publiko da epaile. baina badago kapitulu bat bereziki kariño hartu dioguna dela korrikaren zuzenekoa. Bueno, kapitulo. Basikamente gure kapitulu da, bai. Eta saldut Blu-rayen. Vale. Blu-ray Buenísimo. karpeta jarri diot. Eta gainera jarri diot extra bat, ze Blu-ray normalen bazeukan extra bat zela laudiogagaren pop hori. Director's Cut. Director's Cut. Zein da Blu-ray originala? Osa, El gato con botas. vale. Ez dut lortu ondo editatzea argazkia eta nabaritzen da Ai. azpetik dagoela, baina, bai. Bigarrena gainera, Bigarrena buenísima. gainera, bai. Da super ona pelikula hori. Vale. Eta gero azkenekoren bakeratzen zait, esango nuke baietz, ezta? Dokumento sin titulo eta parentesi artean 3. Bai, bueno, pues, demoraldi honetan ere hitz egin dugunez musaren inguruan, pues, saiatu naiz tapete bat Vale. editatzen. Basterritxearen tapete originala. Vale. Egongo atxik, saldeok. Ondo, Nik enuk erosiko, baina badakit gure entzuletako Erosiko da. luketela. Karta nahi bat egin dezakegu. Bai, baina hori utziko Gasteizko dugu. Furnierrekin hitz egin dezakegu. Utziko dugu azkenengo kapitulurako. Vale. Eta azkenengo kapitula hitz egiten, orain biok gaudela eta darmatzagula kapitulu asko gure artean bakarrik hitz egiten. Amaitzen dugu ja, demoraldi hau. Ikusteko dago hori. Orain, Igual ez da momentua eztabaidatzeko. Ez badaki, baina nahi nuen Vale. proposatu gai bezala. Aurrera. Dena Proposatu duzu, ez da ondo atera. Venga. Avanti popola. Nire txanda? Bai, venga ba. Ni gaur nator
nire frikadaz hitz egitera. Gaur hitz egingo dut Terry Pratchetti buruz, idazlea, Ados. eta bere liburuak. Vale. Eh, Mundo disko? Mundo Disko. Entzuten zaitut hitz Idatzi, zuzenean. idatzi dut lehenengo Terry Pratchetti buruzko atala, baina uste dut guapo gongo dela hori amaierako ustea orduan. Vale. Mundo Disko, Mundo Disko dira 40 liburu uste dut, horietatik nik irakurri ditut 4, uste dut. Fantasiazko liburuak, oso motzak, eta gomendatzen ditut, pila bat, hori hasteko. Orduan, Mundo Disko da, liburu hauek guztiak okurritzen dira Mundo Diskon, dela mundu lau bat, terraplanista, total. Mundu hau dago lau elefanteen gainean, Bai. eta lau elefante hauek daude bortoka galaktiko baten gainean, Vale. kosmosa zeharkatzen. Bai, hori entzuna neukan, baina zelan dago antolatu da mundu laua? Zer dago erdigunean? Hori ez da, hori teoria real bat da, Benetako teoria bat jaso genuen aurreko astean. Bota. Xavier Silveirarena. Silveira bertsolaria. Haitu zegoen kotxe batean ezagun batek. Orain ezaguna izango den batek. Oso eta zen birala den batek. Bera, aipatzen, birala den tipo batek. Aipatzen zuela Silveirak, daukala teoria bat, edo dela teoria baten jarraitzailea, non mundua den laua. Mundua laua da, eta erdigunean dago artikoa. Eta Silveirak proposatzen duena da. Argitzeko, bai. Teoria terraplanista estandarra. Bai. Esateko, defendatzen du munduaren inguruan dagoela artikoa. Bai. Eta dagoela izotz muro bat. Bai, hori da. Eta hori da. Baina Silverak esaten du. Claro, nola egongo da artikoa inguruan, artikoa artean dagoenean. Proposatzen duelako artikoa hitza datorrela arteko hitzetik eta horregatik artekoa dagoela erdia. Euskera denez hizkuntza hori, parkatu. No. Zenozu terraplanismoa eta. Pentsatuta nengoen zegoen erosaltza. Hori da, basikamente, Mundo Disko. Mundu bat, elefante batzuen gainean, eta elefante horiek bortoka baten gainean. Zer bat elefante? 4. Orduan, liburu hauek guztiak dira independenteak bat bestearen artean. Irakurri dituzu, nahi duzun ordenean. Baina gero, daude bai antolatuta saga ezberdinetan. Orduan, dago adibidez, magoen saga, sorginen saga, eriotzaren saga, eriotza, la muerte. Bai, vale. Eskeleto bat, txarekin, guadaina batekin eta hori guztia. Orduan, ingo dut, resumen txiki bat saga bakoitza. Osa, denak dira, como gizarteari edo zeozerri egiten dio kritika. Vale. Magoen saga, dela como saga principala edo... Bai. Vale. Hemendik hasi zen. Fantasia klasikoari egiten dio barre, edo parodia, eta bere protagonista da mago bat, ez dakinan magia egiten. Eta berak ez ditugu abenturak bizi nahi, ez ezer, oza, berak bizi nahi du bere txean lasai, baina beti emaitzen du movida baten. Vale. Gero dago eriotzaren saga, igual dela filosofikoena, vale. Eta hitz egiten du hori, eriotzari buruz, bizitza, denboraren aurrera joana, hori guztia, eta txiflautaz. Baina beti liburu guztiak humoretik, oza, ez kritika, baina filosofa. Baina beti humoretik hitz egiten du eta idazten du tiponek. Gero dago sorginen saga. Bai, Mar? Zagutze zu Terry Pratchett? Terry Pratchett. Idazle bat, da. Idazle bat. Hazen, hilda dago ja baina. Nik, ez da zuk idazten duzuna. Hori, saga honetan,
protagonistak hiru sorgin dira. Bata nagusia deitzen dela Jaia Zeravieja, Fervieja. zera, Fervieja. eta da como super altxua, baina super estricta, serio eta hori guztia. Bai. Gero dago Nani O, dela super nagusia, baina ultra alkoholiko, ditu como ez dakit zenbat aur, baina ez ditu ezagutzen, ditu Vale. potik galduta. Eta gero dago Magrat Ajo Puerro, dela super gaztea, modernoa, Vale. super mistika, rollo sinisten du horoskopoan, harri kargatuak ditu, delako mobeak. Daude gehiago, baina bueno. Ez dira garrantzitsuak. Bueno, badira, baina hauek dira igual nabarmenenak ez ditut guztiak azalduko. Hori pixka da movida. Eta bere como, kritikatzen du. Mundu honetan, azkenean hori liburu guztiak dira independenteak bata bestearengan, baina ba, hori ikusten dituzu como elementu komunak. Adibidez, Ankh Morpok dela como hiri handiena eta bertan pasatzen dira gauza asko. Pratxetek esan zuen hiri hau diseinatzeko pentsatu zuela Londres Victorianoan, 20. mende hasierako New Yorkean eta zabortegi batean. Vale. Dena elgarrekin. Bai, eta dena nahastu zuen hiri hau diseinatzeko edo aurkezteko. Eta esaten du dela munduko hiri bakarra, Bai. zeinetan marraztu dezakezu gorpu baten silueta klariona batekin, Bai. baina errekan. A ver. Zu Osa, lehor dagoelako. hartzen duzu, ez, Dagoen zakarragatik. kakas gainezka dagoelako. Vale. Oso hartzen duzu gorpu bat, botatzen duzu errekara, Bai. eta errekan marraztu dezakezu Vale. klarionarekin bere silueta. Beti ditu como olako referentziak edo ai, falta zaizu zer hemen idatzita, mierda. Bueno, ere liburu hauetan guztietan ditu como aklarazioak edo rollo daukazu como Apuntetxuak, asterisko bat eta joan bazara liburuaren amaierara eta daukazu aklarazio hori. Eta horiek aprobetxatzen ditu ba, munduko informazioa, dolorea Vale. eta txistak sartzeko. Ondo. Orduan, ni pilo grazia egin zidan txiste bat da hiri honetan como que nola gestionatu eta eredu politiko jarraitu ez ekitela eta pentsatu zuen, ostia, eta planteatzen badin badugu gizon bat, boto bat, Vale. de puta madre. Zein da gizon hori, alkatea, eta botoa da berarena. Vale. Bera bakarrik bota dezake. Vale. Baina, txiste. Hori. Eta Terry Pratchett. Nor da Terry Pratchett? Loko bat. Zema demora daramagu? Zakit, ordu bat, ezta? 20 minutu. Terry Pratchett 2015an hil egin zen. Eta eskerrak. 2009an Inglaterrako erreginak Britaniak Imperioko zaldun izan zuen. Vale. Eta tipoak titula jaso zuenean, esan zuen, bale, zaldun egin nauzue, baina zeratik ez daukate espata bat. Vale. Esan zioten, ez ziotela oparitzen. Ez dutela egiten hori. Vale. Baina norbaitek. Baina berak egin zuen espata bat. Orduan, bere etxeko handan, 80 kilo burdin mineral atera zituen, bustinez eta arredi gorotzez egindako label bat eraiki zuen, bere lorategian, metala urtzeko. Eta historiari ukitu poetikoago bat ematearren,
meteorito puskak gehitu zizkion nahasketari. Hori egiten du sokak, aizken aire maizuan. Jarritu. Vale. Eta, pues, egin zuen espata bat. Meteorito espata deitu zion, eta hori. Hori, zer gehiago. Laurogeita hamarreko hamarkadako libururik salduenak izan ziren, Vale, Harry Potter atera baino lehen, vale. baina ere kuriosoa da, bazirela ere libururik lapurtuenak. Vale, que guai. Eta Pratchettek hau positiboki ikusten zuen. Vale. Ze, jendeak irakurri nahi ditu. Igual ez ditu ordaindu nahi, baina irakurri nahi ditu. Orduan, pues, behintzat irakurtzen dituzte, nahiz eta lapurtu, baina. Hori, zaldun izendatu zutenean, bere armarria diseinatu zuen ere bai. Es que loko, Em, Orduan, sartu zuen hank bat, Vale. Ankh-Morpork hiriagatik. Hank bat da, gurutze Egiptoko Bai. gurutze hau. Goian como lazo bat izaten zen, daukana. Eta bere leloa izan zen noli timere mesorem. Hau da, ez izan beldurrik segafotzailari edo eriotzari. Vale. Bere liburu guztietan edo gehienetan agertzen delako eriotza pertsone moduan, eta referentzia moduan. Interneteko aintzindari bat izan zen, Vale. edo internet berria zenean, eta inor ez denean interneten. Berak ja sartzen zen foroetara, bere liburuak komentatzera, eta teoriak jartzen zituzten irakurleei erantzutera, eta haiekin komentatzera, eta nahiko ezaguna izan zen garai hartan horregatik. Vale. Beraia sartuta zegoelako interneten eta hori guztia. Ze gehiago. Eta beragurra. Bori, 2015ean hil egin zen, eta Alzheimerra izan zuen. Alzheimer oso gogorra. Eta Twitterren oso aktibo zen, eta utzi zituen 3 tweet programatuta, Vale. eta ezakit, bere seme-alabek Idatzita, txokatu, ez berak idatzi zituen, bai. eta Publikatzerako, publikatzerako orduan, pues, ezakit bere seme-alabak publikatu zuten, eta zer zan zuen, tuit horieta. Bai, zen sarrera emateko Aitor. Beste ez duelako hitz egiten. no. Lehenengo txioak, Bai. letra larriz idatzita, dena, jarri zuen at last, Serterri, we must work together. Hau da, azkenik Serterri, elkarrekin ibili behar dugu edo. Vale. Hau referentzia bat da, ze eriotzak hitz egiten duenean bere liburutan beti letra larriz agertzen da. Ah, vale, que guai. Orduan, da, como que tuit hau jarri du eriotzak eta hori guztia. Hurrengo txioak esaten zuen, Terry Pratchettek eriotzaren besoari heldu ziola eta ateetan barrena jarritu zion. Gaur, betierekoaren peko, basamortu, Ioaren peko, jode. betierekoaren peko, basamortu beltzarantz. Ondo itzuli da, Bai, eskerrik asko. Eta azken mezua, besterik gabe, honako hau esaten zuen. The end. Ah, ze polita. Bere liburu baten amaiera izango balitz moduan. Ah, mikroipuina. Ah, ze polita mikroipuina. Hostia, ondo. Era ona. Agur esateko. Koherentea, zure lanarekiko. Hori, hemendik, sumendatzen dut, liburu hauek irakurtzea, Vale. super simplea direlako, ni fantasia bai irakurri eta bai ikusi eta mundu askotan sartu naiz eta sartuta nago, Bai. eta zu ere, eta badakigu fantasiazko mundu hauetan askotan astuna egiten da, detai asko dituelako, eta oso adi egon behar zara, referentzietara, eta hori guztia, baina honekin ez da gertatzen. Da, super simplea, referentziak eta kritikak oso azkar jasotzen dira, ni farre egin dut liburu hauekin, eta
hori deskonektatzeko eta hori liburu oso laburrak izango dira 100 200 horri. Oso ondo. Horre, Pues Terry emango diot Pratchett, aukera bat. mundu disko, Ondo, bai, txoko literarioa. Sautrela pixkat hemen, de repente. Guai. eta bai, ez da igual hain komedia izan, baina Ez bueno, du zertan izan behar. Ez du zertan izan ni behar. pioak gustoko ditut liburu hauek eta Bai, nire ze ondo. pioa da. Bitu, ba, ni komendio pare bat gehiago sartuko A ber, ditut. bota. Atzo, gauean ikusi numen, Elore de Oiren kapitulua. Elore de Oi da, Txabi Dauraren, komiko baten podcast berria, eta gonbidatu bat eramaten du. 3 momentutan grabatutako podcast bat da, eta 3 nahasten dira edizio berdinean. Non lehengoan planteatzen den gai bat, lore bat, historio bat, bigarrenean egite dituzte misio sekundario batzuk, osea ze grabatzera doaz lekuan bertan zerbait gehigarria, bai? Eta 3. denbora luzera egindako beste bat, pixkat analisi bat egiten lehengo podcastarena. 3 nahastuta, oso interesgarria, oso barregarria iruditu zitzaidan. Oso lotuare bai Benga Monjasen estiloari, sketch moduko bat delako naiz eta podcast bat izan, eta uste dut izan pila bat. Txabi Daura eta Miguel Nogerasekin Claro, egia esan zeguketen esentzia purutasun hori, ezta? Benga Monjasen. Eta bestea, pues orain entorren naizela, pues pixkat lasai, uste nolako jak sekzioa egin da neukala, baina ez dut ideali, azkene momentura arte. Torren egin zuten Sona, Wow plataformako bideo podcast berri bat. Dela, nahi dut egin Euskal Herriko mapa musikala. Eta justu ikusi dut, 3. kapituluan, non... Nork aurkezten du? Ez dut ezagutzen Ez tipua, dut ezagutzen. egia esan. Baino, elkarrezketatzen du Flaco Funky. Klasiko. Badakit zein. Bai, musikaren inguruan hitz egiten dute, osea, elkarrezketatzen dute musiko bat, eta gero abesten du zuzenean, Instagramen ikusi dut. hitz egiten du bere referentetaz, bere iraganaz, eta molan bastante, egia esan. Oso gustora ikusi dut. Eta gomendatzen dut, kapitulu hori bakarrik, ze beste biak ez ditut ikusi, baina seguro ondo daudela, ze gustatu zait. Estiloa bera. Osea que, Arante, txera jongo zarete, edo txeran jongo zarete. Gomendio bat, ikusteko zerbait. Musika, podcast bat, filmen bat. Vale. Bai, ez dut entzun. Strokesen azken dizka dio. Vale. Atere berri dut. Strokesen azkeneko diska. Norbaitek ere hau ikusten baldin badago eta gomendiorik baldin badauka. Hori, dago norbait ditzen. Txon, hartuko zuzenean. Bai, esan. Muy buenas. Bai, esan. Que soy el repartidor, que te tengo un paquete en esta Buenísima, espectacular. ¿A nombre de quién? de Claudet Dos Santos. No soy yo, ya lo siento. Bueno, han puesto este número, no sé. Ya lo siento. No soy yo.